Vamos a hablar de amor, de sexo y de vidas, de las que valen menos, de las escondidas, desde el balcón de las lolas, de las perseguidas, de las reprimidas, de las silenciadas, las que luchan solas, las que se enfrentaron y las decididas, las consustanciales a esta Euskal Herria en la que creemos, en la que soñamos, donde cada cuerpo tenga cabida, libre, pleno, alegre, fuera de la norma y de la medida, donde apenas importe lo que seamos, maricas, bolleras, trans, queer, lesbianas, porque en el espejo en el que nos veamos no existan los géneros encorsetados y lo único que importe sean las mañanas en las que amanezcan todos los deseos, todos aceptados, y no sea posible vergüenza ni culpa. No haya estereotipos que en la piel esculpan dolores ni penas, ni preguntas vanas. Vamos a ser libres por las que sufrieron, el ninguneo, la moral cristiana, por esas valientes, por nuestras hermanas. Ongi etorri guztioi, pandemiaren gordintasuna deseskalatzen ari den uda jaio berri honetan, homofobia ez dirudi deseskalatze prozesuan dagoenik. Basauri, Zornotza, Gasteiz, edozein herriko plazetan, edozein herriko ikastetxetan, edozein herriko parke edo tabernatan, edozein herriko lantokietan, edozein herriko jaisetan, naiz eta momentuz jairik ospatzeko aukerarik ez izatea. Ezin dugu gure bizitzak aurrera eraman libreki. Beste 28 bat, eskuinak gobernatzen dituen instituzioetatik, itxurakeria errepikatzeko, beste 28 bat. Sexu eta genero disidenteen bizitzak bosta sola zaizkio hoiei garbi esan behar diegu. Utzi ezazue postureo maltzurra albo batera. Askatasuna ez baita kabitzen zuon laguneko sotana, toga, pistoladun uniforme, gorbatadun traje, negozio jabe eta banku korronteen artean. Herri honen askatasuna, herri honetan bizi eta lan dutenen gorputzetan datzalako. Zuek kapitalen pilaketa eta metaketarekin baino ezin duzue amestu. Gu askatasunarekin amesten dugun bitartean. Gure nahiak, desirak, askatasun ametsak eta batez ere gure duintasuna ez dira zuon negozioan bilakotuko. Gu, EH Bildu, gauden tokietan eta tokietatik, amets eta duintasun hoien alde egiten saiatzen gara beti. Adibide garbia, Eusko Legebiltzarretatik, Oiana Etxebarrieta. Arratsalde on guztioi. Legegintzaldian atzera egitea eskatu didate. Azken 4 urteetan legebiltzarrean eramateaz gain, Euskal Herria Bilduren LGTB taldean pasatu ditut eta hortik hitz egingo dizuet gaur. Ez da berria, LGTB borroka ez Euskal Herrian, ez Euskal Herria Bildun, baina azken urteetako gako eta usnarketak partekatu nahi ditut zuekin. Partziala izango da, seguraski, beraz nahi baduzue gero hau guztia amaitzean,
freskatuko gaituen gintonik baten bueltan osatu dezakegu errelatoa guztion artean. Legebiltzarrean sartu eta berehala, lesbianen ikusgarritasuna sustatzeko kanpainak eta ekimenak egiteko eskaera eraman genuen legebiltzarrera. Esan behar dizuet onartu zutela. Baina bueno, ez dakit zuek, baina nik emakume lesbianek protagonizatzen dituzten kanpaina askorik ez dut ikusi garaitik. Hori ikasi nuen ere legebiltzarrean. Gauza bat onartzen den arren, ostean, PNV-ren gobernuak nahi bezala egingo dituela gauzak, baina hori agian beste baterako utziko dugu. Garaian irakurri nuen Andrea Momoitioren testu baten pasarte batzuk ekarri nahi izan ditut gaur ere ona. Un día me eché una amiga virtual. Nos costó meses quedar y cuando lo hicimos llegamos a Bilbo con el firme propósito de conocer todos los bares de ambiente. Apenas 15 kilómetros me separaban de la ciudad, pero aquellos trayectos en Renfe han sido los viajes más emocionantes de mi vida. Me imagino a Andrea y a muchas otras bajar ahí y recorrer el camino que hicieron las Lolas sin saber que pisaban historia para hacer la suya propia. Ella prosigue. Apareció ella, igual de joven e inocente, igual de cerrada a la posibilidad de reconocerse lesbiana, igual de asustada, y nos quisimos locamente. No teníamos ni idea de lo que nos estaba pasando, pero nos fijábamos en cómo follaban en The L Word y comentábamos con entusiasmo todo lo que les pasaba a Maca y a Esther en Hospital Central. La primera vez que nos besamos, yo lloré. Ella trataba de consolarme. Dentro de nosotras, además de mucho amor, vivía la intuición de no estar haciendo nada malo, pero la seguridad de que expresarlo públicamente no era una opción. No sé si alguna vez he llorado tanto con una canción como cada vez que escuchaba a Iván Ferreiro cantar eso de «Son preciosos nuestros besos, aunque nadie pueda verlos». Aún hoy me emociono, pero ahora suena más lejos, de fondo, mientras escribo lo orgullosa que estoy por atreverme a vivir libre. La falta de referentes es hoy todavía un reto para las lesbianas, que si bien cada vez somos más visibles en la vida pública, seguimos relegadas a ser eternas secundarias. La tendencia, desde las instituciones públicas, pero también desde los movimientos, es fragmentar la realidad en cajones estancos que evitan que podamos comprender la complejidad de nuestros cuerpos y vivencias. Está Emakunde, el Instituto Vasco de la Mujer, pero que no contempla la diversidad sexual, porque para eso ya está Berdindu, el área del gobierno vasco que se encarga de las siglas LGTBIQ. Las bolleras, por tanto, deberíamos de fragmentar nuestra realidad como personas que somos leídas mínimamente como mujeres y como bolleras para poder acceder a recursos públicos. Pero es todo mucho más complejo. Somos mucho más complejas. Eta konplexutasun horretan, estankamentu horri aurre egiten murgilduta ibili ditugu azken urteak. Berdinduren eta LGTBI politiken zuzendaritza propio bat egitea exigitu genuen, eta azkenean lortu. Orain, giza eskubideen zuzendaritzaren baitan kokatzen da departamentua. Orain arte, familien zuzendaritzaren barnean. Gaur Joseba Iturrioz irakurtzen nion elkarrizketa batean, harreman sexualak, maitasuna eta nortasuna ez direla elementu pribatuak. Hori izan da borroka nabarmenetakoa. Familia arazoak, etxe barruko gertaerak bezala ikusiak izatetik, pertsonak eta giza eskubideak erdigunean kokatuko zituen politika bat egitera pasatu nahi izan dugu. Oso ongi ikasia diogulako feminismoari pertsonala politikoa dela. Gure hautuek oinarri politiko eta sozialak dituztela eta horren araberako konfigurazio eta arauak ere oso politikoak direla. Eta urte horietan guztietan ere erasoak. Eraso homofobo eta transfobo etengabeak. Gogoan duzue, izendatuko ez dugun talde ultraeskuindar eta katoliko baten autobus laranja. Gure herrian ongietorria ez zela aldarrikatzeko adierazpena ere, eraman genuen gure instituzio guztietara, eta askotan onartu zen proposamena. Baina fobia guzti horiek jotzen dute, eta gogor kolpatzen jarraitzen gaituztela gogoratzeko legegintzaldia izan zen ere bai. Ondarruko ekairen
ekaik, bere buruaz beste egin zuen. Eta gure bihotzean beste orban bat, beste zauri bat zabaldu zigun, Euskal Herriaren bihotzean. Ez dakit kintsugia ezagutzen duzuen. Japoniar jatorriko teknika bada. Puskatutako ontziak berriz lotzeko urrearia erabiltzen dute. Sendoagoak eta ederragoak diren ontziak sortzen dituzte horrela, erresilientziaren erakusle. Bihotz erresilienteak ditugu, urre koloreko orban asko dituztenak. Sendoak baina zaurgarriak. Minduak eta negar egiten dutenak batzuetan, haserre eta kontrara besteetan, alaiak eta borrokalariak gehienetan. Homofobiaren aurrean atzera pausurik onartuko ez dugula aldarrikatzen duten bihotz ederrak. Disidentziaren plazerra eta beharrezkotasuna nabarmendu izan dugulako, hortik lan egin nahi dugulako, elkarrekin, disidentziak gorpuztu eta bizitzetik, praktika politikoen erdigunean kokatu nahi izan ditugu. Bizkaiko batzar nagusietan eta Bilboko udalean, egoitzetan dauden homosexual nagusientzako protokolo eta proposamenak ere bai ekarri genituen. Momoitiok zioen bezala, konplexua garelako eta identitate ezberdinak gurutzatzen direlako gure baitan. Intersekzionalitatearen ikuspuntutik lan egitea ezinbestekoa, hor, erronka, inorratzean ez usteko. Amaitu nahiko nuke legebiltzarrean izan genuen hito bat nabarmenduz. 2012ko trans legean sartu genuen despatologizazioaren hasierako artikulua. LGTB borrokaren erdigunean egon den aldarrikapena parlamentura eraman genuen, eta genero unitaterako sarbidea norberak hartutako erabakitik abiatu eta balorazio psikiatrikorik gabe egin behar dela derrigortzen duena. Lehen urrats hori, pertsonaren erabakitzeko eskubidetik eta gaixotasun bezala ez irudikatzetik etorri behar dela argi dugulako. Trans pertsonez edo transitoan dauden pertsonak eta haien gorputzak, gaixo dauden gorputz bezala identifikatu izan dituelako medikuntzak, legislazioak, baina ez gara konturatu, gaixorik dagoena jendarte hau dela. Apostamos por reivindicar la autonomía sobre el propio cuerpo, volver a reconquistarlo, como dice Miquel Misé, volver a poder decidir sobre él. Que poder operarse o someterse a un tratamiento sea únicamente la decisión de cada una y uno y sea válida tanto esta decisión como no. Qué simple y tan complejo al mismo tiempo aceptar la libertad individual que nos hace crecer a todas como colectivo. Harremanak nabarmentzen eta aldarrikatzen amaitu nahiko nuke. Borroka feministak, LGTBIQak, instituzionalak eta kalekoak, independentistak eta ezkerrekoak elkarren beharra dugu. Elkarra aitortu eta estrategia partekatuak diseinatzetik ekin behar dugu. Argentinan, trans emakumeak abortuaren aldeko mobilizazioaren erdigunean egon ziren. Eta gaur, mugimendu osoa, trans pertsonen lan eskubideen alde atera da kalera, garaipen nabarmenak lortuz. Abortuaren aldeko mobilizazioetan, Gallardonen aurka, emakume lesbianak eta heteroak batu ginen, eta gogoan dut nola 2012ko despatologizazioen aldeko borroka mugimendu feministaren erdigunean kokatu zen. Agenda konpartituak ditugulako, edo izan beharko genituzkelako. Gorpuztuak batzuentzat, solidarioak besteentzat. Faxismoaren kontrako eta giza eskubiden aldeko borrokan elkarrekin egon behar dugulako, atzera pausurik onartu gabe. Arrotzeko asko daukagulako askatasuna lortze bidean. Gaur zuekin bagoaz eta bihar elkarrekin askatasuna. Eta askatasun honen lanean, udalgintzatik egunerokotasunean lanean dagoen Oreretako udaleko zinegotzi Iñaki Keralt. Arratsaldeon. Hasiko naiz historia bat kontatzen, nire herriko historia dana. Ekainaren 10ean, 52 urte, bete ziren kalez jantzitako polizia nazional batek Vicente Badillo Santa Maria Francis
travestia hil zuenetik. Gertakaria Orereta Errenteiako Iztieta auzoko diskoteka batean jazo zen. Francis berehala hiltzen, Antonio Caba poliziak aurpegian tiro egin zion. Hilabete batzu lehenago, homosexualitatea despenalizatu zen, baina kolektiboaren aurkako jazarpenak bere horretan jarraitzen zuen. Erasoek iraun egiten zuten eta sozialki eta politikoki zigortzen jarraitzen zen. Eskandalo publikoaren legearen pean. Lege horrek bereziki jazartzen zituen genero adierazpenean disidenteak ziren pertsonak, lumadunak, travestiak eta transpertsonak. Pero no olvidemos que la historia del movimiento por los derechos LGTBIQ+ en Euskal Herria empezó su andadura unos años antes, con la fundación de EGAM y de ESAM un tiempo después. Eso permitió que ese incipiente movimiento de liberación consiguiera organizar en breve tiempo las movilizaciones para denunciar aquel asesinato, que tanto en Errentería como en Donostia fueron muy multitudinarias y se convirtieron en un hito en la historia de este movimiento. Hago hincapié en este relato porque considero que este hito fue fundamental en cómo se desarrolló en lo sucesivo el movimiento LGTBI. Entonces, algunas lesbianas y gays del pueblo mostraron sus caras por primera vez, saliendo a la plaza y gritando «Hemen gaude eta ez gara ezkutatzen». Fue sin duda nuestro pequeño Stonewall. Eta aztegi horretan, ez da harritzekoa Gipuzkoako LGTBI erakundeen militantziaren zati handi bat Oreretako herritarrek osatua izatea. Eta adibide bat jartzearren, Euskal Herriko lesbiana feministen lehen jardunaldiak 83an bertan egin izana Zamalbide auzoan. Mobilizazio haiek gure eskubideen aldeko borrokaren mugarri garrantzitsuak diren bezala, Maritxu, Boio, travesti, trans eta komunitateko kide haiek gai izan ziren hain oinarrizkoak diren eskubideen defentsa kolektiboa antolatzeko, eta borrokaren zerbitzura jarri zituzten beren gorputzak eta ahots desberdinak, gure herriaren memoriaren eta rotasunaren parte dira. Eta horietako batzuk gaur egun ere borrokan jarraitze dute, eta belaunaldi berrientzako borroka horren lekuko eta eredu dira. Zoritxarrez, duela gutxira arte, erakunde publikoek eta zehazki, herritarrengandik hurbilen dauden erakundeak, udalek, bizkarra eman diote errealitate odoltsu horri. Francis erail zutenetik 25 urte bete ziren arte ez zion Errenteiako udalak aitortzarik egin gertaera lazgarri honi. 2004ko ekainaren 10ean bertan omenaldi plaka bat egin zitzaion, gaur egun dagoena hil zuten lekutik gertu, Iztieta auzoan. Ondoren 2014an eta udal gobernuan EH Bildu zegoela, Julen Mendoza alkate zela, leku berean margotuko zen zebrabidea, hortzadarren kolorekin. Urtez urte egin den margoketak izaera simbolikoa izan arren, benetako eragina izan zuen biztanleengan. Herriko eragile baten eskutik iritsi zela, erailketa eman zen auzoko elkartearekin elkarlanean. Eta udalak bide eman zion proposamen herritarari. Proposamenak herria ekintza parte hartzaile komunitario batean inplikatzea lortuz. Ondoren 2016an aurkeztu zen memoria partekatu baterantz, liburuan mugarri gisara jaso zen Francisen erailketa. Udalok memoria erreparatzaileen bidean egin dezakegun urrats garrantzitsuetako bat da hori. Sufrimenduaren aitortza eta ahal den neurrian erreparaziorako ekinbidea hartzea. Ekimen simboliko hark berarekin ekarri zuen Francisen oroimena berreskuratu izana, herriaren iruditeria kolektiboan lekua egin izana. Horrek guztiak ere udalak LGTBI eremuan egin dezakenaz jabetzen lagundu zigun. Y es en este clima cuando en 2018 se solicita al ayuntamiento que se realice un diagnóstico que analice las diferentes realidades de las personas LGTBI en Errentería. Sería una primera fotografía de la situación que buscaba poner en diálogo a 3 sujetos colectivos:
el movimiento político LGTBI, al ayuntamiento y a la comunidad de Orereta en su conjunto. Dicho diagnóstico se concluyó y presentó en junio de 2019 bajo el nombre de Referente Ekin. Dokumentu honen helburua ez zen arau heterosexualen eremutik kanpo daudenon argazki soila. Harago joan eta proposamen, estrategia eta eskarien multzoa antolatzea baizik, politika publiko ez heterozentratuak diseinatzeko balio ahal izateko. EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek osatutako gobernu taldean, Aizpea Otaegi buru zela, urte bereko udal hauteskunden ondoren, zinegotzietako batek LGTBI plus politiketan buru izateko erantzukizuna bere gain hartzea erabaki zen. Zuen aurrean nagoen ineu. Eta une horretatik aurrera, diagnostikoa kontuan hartuta, udala konpromiso hartzen dugu hori lortzeko baligarria izango den ekintza plan bat definitu eta garatzeko. Horretarako diagnostikoan proposatutako ekintzetatik abiatuta, politika publiko ez heteronormatiboak garatu nahi ditugu. Helburu horrekin, LGTBI pertsonentzako ekintza plana garatuko dugu, zeinak bere hildo propioa baitu indarrean daukagun legegintzaldirako planean. Halaber, lehen aldiz onartu genuen partida propio bat 2020ko udal aurrekontuetan, eta hori mugarri izugarria da. Politika horiek berdintasun sailean integratuz. Diagnostikoak jasotzen dituen proposamenen artean daude besteak beste LGTBI plus mugimenduarekin dagozkien gaietan parte hartzeko prozesuak sustatzea, komunikazio kanalak indartzea eta prozesu horretatik eratorritako taldeari laguntzea, orduz geroztik errenteiako LGTBI maila deritzona. Mai hori sortu zenetik Oreretako LGTBI komunitateentzako referente bihurtu da, eta eskualde osoan ere badela esatera ausartuko nintzateke. Eta zerbaiten kideen hitzetan, administrazioak hemen gaudela aitortzen du, eta aukera ikaragarria izan da Oreretan beharrezkoa zen sare bat osatzeko. Belaunaldien arteko muga gainditzea lortu da, oso handia baitzen. Belaunaldien arteko transmisioa posible da orain. Udalaren onespena izatea eta gure antolaketarako tresna LGTBI maila izateko hito bat da. Duela 40 urte baino gehiago hasi zen borroka baten aitorpena da. Horregatik udalak azken 2 urteotan kolektiboarekin lankidetzan jardun eta mota guztietako ekimenak abian jartzeko, sensibilizazioaren eta zainketen aldetik, bai eta prestakuntza, aisialdi eta aldarrikapen arlotik ere. Es de destacar que durante lo peor de la pandemia, la mesa LGTBI fue capaz de llevar adelante parte de sus actividades de forma telemática y que dentro de la red de cuidados público-comunitaria que pusimos en marcha desde el ayuntamiento, junto con cientos de personas voluntarias y conscientes de las necesidades que esta pandemia generó y agudizó dentro de la población LGTBI, se pusieron a su disposición los recursos de la red. Desde allí se atendieron las solicitudes que en su caso se derivaban a la LGTBI Maya de Rentería, integrándose esta también en la red de cuidados pública comunitaria, convirtiendo así a la red en una herramienta de desahogo, cuidados y empoderamiento colectivo. Eta prozesu eraldatzaile hori oraindik oso astiro badoa ere, aurrerapen txikiak ikusten hasi gara, modu naturalean esparru ezberdinetako hainbat mailatan gertatzen ari direnak, eta esku hartze zuzenik gabe. Hala nola, Oreretako gaztetxeak gazteguneko ospakizunen barruan ekintza bat eskaini ziola LGTBI gaiari. Edo Oreretako Ibaik Arraun taldeak aniztasunaren aldeko kanpaina baten barruan bere traineruetan hortzadarra margotzea. Edo eta herri arte eskolan irakaslentzako berariazko prestakuntza antolatzea guraso batzuek beren seme trans matrikulatuko zela jakinarazpean. Eta bukatzeko beste adibide gisa, iazko konfinamendu betean LGTBI fobearen aurkako nazioarteko egunean, alegia maiatzak 17an, herriko balkoiak hortzadak banderez josita esnatu zirela ikustean.
Beraz, azpimarratuko nuke batetik ibilbide honek argi uzten digula ezinbestekoa dela udalen eta herri mugimenduen arteko harremanak indartu eta elikatzea. Bestetik, garrantzitsua dela gure herrian ditugun errealitate anitzen diagnostikoa burutzea, kasu honetan LGTBI pertsonen beharrak zuzenean identifikatzeko. Eta azkenik, prozesu honekin lotura estua duena, eraldaketak gauzatuko badira, nahitaezkoa dela identifikaturiko beharrak praktikan jarriko dituen ekintza plan eta jarduerak diseinatzea. Amaitzeko, Hernani, Zumaia, Ordizia, Lizarra, Legorreta, Ataun, eta antzeko esperientziak martxan jartzen ari direla dakigun beste herri batzuetako EH Bilduko kideak animatu nahi ditut. Ez dezaten amore eman, bilatu ditzatela referente hoiek, mugarri hoiek beren historioetan, eta hortik aurrera beren errealitateak eraldatzeko modua bila dezatela. Politika berriak diseinatuz, biztanlei bizitza duinak bermatzeko eta LGTBI fobiarik gabeko herri eta hiri libreak lortzeko. Eta orain zuekin Nafarroako parlamentaria eta EH Bilduren erreferente handietako bat den Bakartxo Ruiz. Mi esker, agurragatik, baina bueno. Behin Iruñetik etorrita, benetan plazerra handia da gaur zuekin hemen egotea, arrotzeko egunak ditugu hauek eta ni oso harro nago. Gaur hemen egoteagatik eta oso harro nago LGTBI plus politiketan EH Bildu kolektiboekin batera egiten ari den bideagatik, bai udalgintzan eta bai beste instituzio guztietan, baita kalean ere. Argi dugu LGTBI borroka eta LGTBI politika publikoak egitea ezinbestekoa dela jendarte berdintzaileagoa eta jendarte justuagoa eraikitzeko. Eta zergatik oso argi dugulako gure proiektu politikoaren muinean dagoela, batetik eraldaketa soziala sustatzea eta eraldaketa sozial hori jendarte demokratikoagoa, jendarte duinagoa, jendarte eskubide osoak dituzten personez osatutako jendartea eraikitzetik datorrela. Injustiziei eta diskriminazioei aurre egiteko sortu zela gure proiektu politikoa eta politika egiteko beste modu bat badaukagula eta sinetsita gaudela politika herritarrekin eta herritarrentzat egiten dugula. Ni Nafarrotik nator eta Nafarroan autu politiko garbi bat egin genuen orain dela urte desente Bildu sortu zenean eta EH Bildu jarraian. Eta autu politiko hori bazen erregimena deitu izan dugun hori eraitsi behar genuela, eskuinari atea itxi behar geniola, urteotan pairatu izan ditugun politika sektarioak bazter batean utzi behar genituela eta urtetan sortu nahi izan diguten Nafarroa gris hori koloreztatu behar genuela. Eta urte hauetan, borrokan aritu gara, baita Nafarroan ere, kalean eta instituzioetan. Eta aurreko legegintzaldian, aldaketa sozial eta politikoan urrats garrantzitsu bat egin genuenean, garbi geneukan LGTBI plus politikak zutabe nagusietako bat izan behar zutela. Eta hala izan zen, hasi ziren politika publikoak egiten, Nafarroko gobernuan, Iruñeko udalean eta hainbat udaletan. Eta hasi ginen kolektiboekin batera, kolektiboekin elkarlanean, eta hasi ginen helburu garbi batekin. Eta bazen, armairuan eta eskutuan nahi zuten eta urtetan gorde nahi izan zen errealitate hori azaleratzen eta armairutik ateratzen. Y en ese contexto podría extenderme, y no lo voy a hacer, pero sí que quiero reflejar unos hitos, ¿no? En ese contexto, en la legislatura pasada en Nafarroa se dieron pasos importantes. En Iruña se creó el servicio Arrotu, el primer servicio de la mano de los colectivos de Katealingorri, en el caso de Nafarroa, que aglutina a todos los colectivos LGTB,
para dar atención directa, atención de calidad, a pie de calle a todas las personas y a todos los colectivos LGTB. En Nafarroa también el servicio Callalingune, que está intentando llegar a todos los rincones de Nafarroa, porque muchas veces pensamos mucho en zonas urbanas y nos olvidamos de las zonas rurales, donde las políticas públicas, también LGTB, son absolutamente necesarias. También medidas en educación, el primer protocolo para menores trans, que está en vigor desde el año 2016, la primera ley del 2017, Ley Integral para la Igualdad Social de las personas LGTBI, que incorporó por fin al Instituto Navarro de Igualdad las políticas LGTB, que despatologizó la realidad trans, reconoció la autodeterminación de género y recogió medidas en todos los ámbitos que debe abarcar la Administración, y también impulsó el servicio Transvide, que hoy ha dado un vuelco a lo que ha sido el tratamiento y la atención a las personas trans también en el ámbito sanitario, aunque queda mucho por recorrer. Basan bezala, bide luzea daukagu aurretik, baina nik eta ja esperientzia personaletik hitz egingo dizuet. 10 urte emango ditut Nafarroako Parlamentuan, bizitza oso bat, bizitzaren ia laurden bat, eta lege asko lantzea tokatu zait, kolektibo askorekin lan egitea tokatu zait, eta nire esperientziatik benetan esan behar dizuet, lege hau landu izana niretzako privilegio bat izan zela. Privilegio bat izan zen 8 hilabetez, egon ginelako 8 hilabetez, astero, astearte, arratsaldero, kolektibo guztiekin, lanean, artikulos, artikulo. Eta lege hori importantea izan baldin bada Nafarroan, ez da parlamentu batean onartu zelako, baizik eta kolektiboen eskutik egin genuelako, eztabaida luzeak izan genituelako, eta adostasunak biltzeko aukera izan genuelako. Eta esperientzia personaletik baitortu behar dizuet, zenbat ikasi nuen. Ohartu nintzelako, hainbat arlotan, nolako ez jakintasuna neukan, nolako aurriritziak eta ikuspegi partzialak ditugun LGTBI errealitatearen inguruan, eta amaieran, bai, askoz ere gehiago nekien, eta askoz ere gehiago dakit orain, eta ikasteko daukadana. Beraz, nik eskerrak eman dizkiet, Callalingorriko kide eta kolektibo guztiei, eta oro har LGTBI mugimendu guztiari. Seguro que recordáis, y al hilo de los pasos que se dieron en Nafarroa la legislatura pasada, no he citado también el programa Escolae, que ha tenido mucho bombo, también fuera de Nafarroa, y antes Ollana comentaba el autobús transfobo de Hazte Oír, bueno, pues ese también lo tuvimos a la puerta del Parlamento. Los sectores reaccionarios, bueno, pues metieron mucho ruido, no solo con la ley, sino también con Escolae. Sacaron unos panfletos diciendo que Escolae, que era una medida estructural, y es un programa estructural que todavía tiene mucho por avanzar, pero que plantea la educación en igualdad en todos los ámbitos, también en la educación afectivo-sexual, pues unos panfletos se le achacaba ser un programa de sexo para niños cuasi pornográfico. Eso lo hemos visto en la calle, lo hemos visto en panfletos. Hemos asistido también a cazas de brujas que hoy en día siguen vigentes, de intentar judicializar a las personas que han promovido el programa Escolae, personas que han llevado a las aulas la educación en igualdad. Y hemos oído también en el Parlamento de Nafarroa a una señora que, si veis de vez en cuando las sesiones del Congreso de los Diputados, veréis a una señora rubia que se sienta detrás de Pablo Casado, que se llama Ana Beltrán, que era la portavoz del Partido Popular en Navarra, hablar de la categoría no binaria como mujer, hombre u ornitorrinco, con esas palabras. Por tanto, bueno, esos sectores reaccionarios siguen ahí. En aquel momento dijimos, y hoy también seguimos diciendo, que no pasarán. Hortxe jarraitzen dutelako sektore horiek, eskuinak, ultraeskuinak, fasismoak hor jarraitzen du, atzera egiteko tentazioak hor jarraitzen du,
Eta gaur, hemendik berriro esan behar dugu, ez dugula atzera pausurik egingo eta ez dugula atzera pausurik onartuko. Esan bezala, amaitzen ari naizia, Esan bezala, bide luzea daukagu oraindik LGTBI fobiaren aurrean benetako neurriak hartzeko, benetako berdintasuna eraikitzeko bidean, eta hemendik ere beste mezu bat bidaltzeko aprobetxatu nahiko nuke, eta bada hitz politak bai, baina ekintzetan motel ikusten ditugun balizko, ezkertiar, balizko, progresista hoiei busti daitezela. Busti daitezela LGTBI arloan ere politika aktiboak behar direlako, legeak behar direlako, eskubideak benetan aitortzeko eta eskubideak benetan bermatzeko. Beraz, tinko jarraituko dugu borrokan, jendarte demokratikoagoa eraiki nahi dugulako, aske bizi nahi dugulako, aske izan nahi dugulako eta aske maitatu nahi dugulako. Mila esker. Eta orain, zuekin guztiekin batera, Ikoitz Arrese, Gasteizko Legebiltzarreko legebiltzarkidea. Gutxi daukat nik gaur orain hemen esateko, esan dituzuen guztiak esan da, lagun guztiek esan dituzten guztiak esan da, baina bilbotarra izanik, esango dizuet arratsalde on eta ongi etorriak guztiei Bilbora. Ongi etorriak Bilbora eta ongi etorriak ere toki simboliko honetara, izan ere gaurkoan ez da kasualitatea Euskal Herria Bilduk toki hau aukeratu izana, izan ere, omenaldi bat egin nahi diogu Euskal Herriko historiari. Omenaldi bat egin nahi diogu Euskal Herriko LGTB+ historiari eta horretarako gaurkoan hemen frankismoaren urte gris eta zailenetan hemen atzean, nire atzean, biltzen ziren lola guztiak omendu nahi ditugulako. Ez ditugu eskoletako testu liburuetan ikasiko, baina hemen atzean, nire atzean, aipatu den bezala, lolen balkoia daukagu. Aquí detrás de mí tenemos el balcón de las lolas, porque era ahí donde en el franquismo, en la época de vagos y maleantes, donde no solo por pensar diferente, sino por amar diferente, la gente que aquí detrás de mí se reunía, era perseguida, golpeada, apaleada y en muchos casos detenida. Y era en esa balconada de la antigua estación de La Naja, donde las lolas, esos hombres amanerados, esos hombres afeminados, esos hombres con pluma, paseaban, se miraban, se gustaban y se atraían. Y como era delito, tenían que bajar al segundo piso, a la parte de abajo, para poder tener relaciones entre ellos. Pero para esas lolas, esa antigua estación de La Naja, no era más que un espacio de libertad en esa época franquista y gris. Y pese a estar en esa antigua estación, en una segunda planta, en la parte de abajo de un Bilbao normativo, en los suburbios de la ciudad, seguían corriendo riesgos. Corrían riesgos pese a estar en los suburbios y seguían siendo, como he dicho, perseguidas, golpeadas, apaleadas y en muchos casos arrestadas. Y hoy aquí en Bilbao, Euskal Herria Bildu quiere hacer un homenaje a la memoria LGTB+ de Euskal Herria. Un homenaje a todas esas lolas, un homenaje a todos esos Francis y un homenaje a todos esos Ekai, porque gracias a su lucha discreta, perseguida y a su lucha muchas veces clandestina, hemos conseguido tener hoy los derechos que tenemos. Beraiei guztiei, txalo bero bat. Eta kontatu dizuedan hau, ez da iragan urruneko historiatxo bat, zoritxarrez, gaur egun ere, LGTB+ pertsonok jasartuak izaten jarraitzen dugulako. Eta adibide gutxi batzuk besterik ez dizkizuet jarriko. Trans pertsonen kasuan, adibidez, osasun arloari dagokionean adibidez, 10-tik 4 trans pertsonek ez dagokion bezala identifikatuak izaten dira ambulategietan. Eta trans pertsonen erdiak
osasun zerbitzuetara joateari utzi dio. Utzi dio ez dutelako behar bezala identifikatzen. Baina ez hau bakarrik. El 58% de las personas trans ha sido a lo largo de su vida acosada. El 58% de las personas trans ha recibido insultos, acosos, amenazas, vejaciones, agresiones físicas, violencia sexual o ciberviolencia, que por cierto, en este año de pandemia, en este año y medio largo de pandemia, la ciberviolencia ha crecido un 70%. Y el 77% de estas personas, además, el 77% de estas personas ha tenido alguna vez a lo largo de su vida pensamientos suicidas. Y lo peor de todo es que 1 de cada 4 personas trans ha intentado quitarse la vida en algún momento. Y dentro de las realidades de las diferentes personas LGTB+, las personas trans son, sin duda, el primer colectivo en sufrir todo este tipo de agresiones y esto no es como el de las Lolas, un cuento del pasado. Porque hoy todas estas agresiones siguen pasando y hay que decir que además de todas estas agresiones, 9 de cada 10 todavía siguen sin denunciarse. Y estas agresiones siguen pasando y son nuestro pan de cada día, porque estamos a finales de junio y tenemos ya registrados los mismos datos de acoso que en todo el año pasado. Y esto es una lacra que tenemos que erradicar. Astelehen honetan bertan, astelenean esnatu ginen eta ikusi genuen nola Gasteizko Umandi ikastolan hortzadarra margostu zuten mural bat, margoketa homofobo eta frankistak pairatu zituen. Hori Umandi ikastolan Gasteizen. Baina iragan igandean, jakin genuen albistea, Zornotzako bigaztek eraso homofoboak pairatu zituztela kalean, Zornotzan bertan. Eta duela 3 aste ere jakin genuen erasotua izan zenaren albistea, Ekain Perrino erasotua izan zenaren albistea izan genuen. Eta gaur ere, hemendik Euskal Herria Bildutik eraso hau gogor salatu nahi dugu, eta Ekain, zurekin gaudela esan nahi dizugu. Eraso hau salatu eta Ekain, zurekin eta zure ingurukoekin gaudela adierazi nahi dizugu. Porque Ekain, Euskal Herria Bildu también está contigo y queremos denunciar rotundamente la agresión que sufriste en Basauri y te apoyamos a ti y a las personas que te quieren y te rodean. Y como a ti también, al resto de personas que por el mero hecho de ser, sentir y querer, sufren y sufrimos día a día vulneraciones de nuestros derechos. Baina hori guztiari irtenbidea emateko aukera ere badugu. Eta horren adibide polita izan zen Basauri bera. Basauri intolerantziaren herria izatetik, askatasunaren herria izatera pasatu zen. Eta hori 100 pertsonek egindako mobilizazioari esker izan zen. La respuesta masiva, y los que estuvisteis allí, las que estuvisteis allí, fuisteis partícipe de ello, la respuesta masiva que dimos en Basauri fue colosal y me atrevería a decir que ha marcado un antes y un después y que ha sido un hito en la lucha contra las fobias en Euskal Herria. Y eso también, Ekain, ha sido en gran medida gracias a tu valentía y tu coraje. Eskerrik asko. Porque, como ha dicho Bakartxo, lo decimos alto y lo decimos claro. Ni fobias, ni un paso atrás. Porque todo este tipo de agresiones no sucede porque sí. Porque el odio no existe porque sí. Porque el odio no es una cosa que surge de la noche a la mañana o nace por casualidad. La ultraderecha, hoy en día, la ultraderecha está en nuestros parlamentos alentando mensajes de odio y fomentando la LGTB+fobia, y eso no es casualidad. A la ultraderecha y a sus mensajes y acciones de odio se les está dando cancha. Baina argi esango dugu berriz ere, ez dira pasako, pese a su odio, no pasarán. Eta guzti honi aurre egiteko, politika publiko guztietan, LGTB+ begirada txertatu beharra daukagu. Eta politika publikoetan pertsonak erdigunera ekarri behar ditugu. Pertsona guztientzat eskubide guztiak eta berdinak
nahi ditugulako. Lesbianak, gehiak, bisexualak, transexualak, pertsona ez binarioak eta gainontzeko pertsonok berdintasunean bizitzeko eskubidea daukagulako. Ikastetxeetan edo lantokietan, kalean, etxean, edozein lekutan, kirol arloan, futbol estadioetan ere, askatasunean bizitzeko eskubidea daukagulako. Eta azken finean, bizitza bizigarriak eta bizitzea merezi duten bizitzak zaintza oinarri erdigunera ekarri behar ditugulako. Porque cuando hablamos de derechos, las medias tintas no nos sirven. Hablando de derechos, las medias tintas no nos sirven y necesitamos políticas LGTB+ de verdad y no meros escaparates. No como hace, por ejemplo, y voy a traer a colación, al Ayuntamiento de Bilbao, que pese a llenar, como habéis podido ver, el centro de la villa lleno de banderolas LGTB+, esta misma semana, ayer mismo, lo sabe nuestro compañero Bruno, concejal en el Ayuntamiento de Bilbao, esta misma semana, ayer mismo, rechazó una propuesta de Euskal Herria Bildu que no proponía otra cosa que crear un observatorio LGTB+ para la ciudad. Pero, sorpresa, una vez más, el PNV ha preferido seguir con su modelo de postal y con su modelo de fachada. El PNV prefiere, como también estamos viendo, prefiere montar carpas de colores y tranvías decorativos y prefiere dedicarse al pinkwashing en vez de colaborar con los colectivos LGTB+, en vez de colaborar con los movimientos populares para poder identificar, planificar y erradicar de una vez por todas, también de Bilbao, la LGTB-fobia. Pero cuando el orgullo, porque cuando el orgullo se reduce, como algunos están haciendo, cuando el orgullo se reduce a ganar dinero, nuestros derechos, los derechos de las personas LGTB+, se convierten en simple mercancía. Baina argi gelditzen ari dena da, Euskal Herria Bilduk gobernatzen duen lekuetan edota eragiteko gaitasun zuzena duen leku guzti horietan, politika publiko eraldatzaile eta emantzipatzaileak egiten ditugula. Azaldu dituzte batzuk Iñakik, Oianak eta Bakartxok eta ez ditut nik errepikatuko. Baina bai, aipatuko nuke, argi gelditu dena dela, Euskal Herria Bildu non, askatasun gehiago hor. Euskal Herria Bildu gauden lekuetan, pertsona guztien eskubideak eta askatasun gehiago daudela argi gelditu da. Azken finean, bizitza bizigarriagoak egiteko indarra delako Euskal Herria Bildu. Eta guzti honengatik, aipatu dudan guzti honengatik eta guzti honetarako, Euskal Herria Bildun egunez egun kaleetan, udaletan eta baita parlamentuetan ere, azken finean Euskal Herria Bildu gauden toki guztietan, Euskal Errepublika eraikitzen ari gara. Eta galdetuko duzue, zer da Euskal Errepublika? Euskal Errepublika inor atzean utziko ez duen eta LGTB pertsonon eskubideak osoki errespetatuko dituen errepublika da. Hori da Euskal Errepublika. Una república vasca en la que vivamos y seamos personas libres. Una república vasca donde no importe la forma de tu cuerpo ni si te pintas o no las uñas. Una república vasca en la que no se pregunte dónde has nacido y no importe el color de nuestra piel. Donde los espacios públicos sean espacios seguros y donde no importe al lado de quién te sientes en un parque. O que no importe a quién beses en la calle. Al fin y al cabo, una república vasca donde no te sientas observado por el simple hecho de ser quien eres. Y en definitiva, Euskal Herria Bildu se reafirma que hoy es más necesario que nunca una república vasca para que los derechos de todas las personas se materialicen sin ningún tipo de fobia y además sin dar ni un paso atrás. Arrotzeko askatasuna dugulako, Jogurina Borobak ondo abestuko lukeen bezala, maite duzunarekin gozatu, askatasun hegalak zabalduz, zure nortasuna ez eskutatu eta barruko gogoa ozen aldarrikatu. Gora koloretako Euskal Errepublika askea.